Kaixo txorien, kaixo Euskal Herria, kaixo Zigor Iturrieta, kaixo guzti hori. Hementxe aste berri bat. Indar berrituta, gainak uste zegi, aste bukaran tope. Bai, etorri naz. Ni Londres aldean ibilinaz. Bai. Bai, hori da Londres aldean ibilinaz familixakin eta, bueno, han apurtxo bat pasau inazenez, astia gurotazi harin. Txipan fish asko? O fish and chips? Fish and chips, ez da probau fish and chips egixe esan. Maiatzen bego nintzen jan nauen da, seguro zuzate. Arraina holan izostutakoa, frejituta, patatakin. Bueno, hamentxe, askoz be, goxua daukau. Orduan, pentsado zehose harina itxia da, esan gauen, inbigainura astelen, veganoak, barazki jaleak, zezuk tartien bakotzu esarrautzen bat eta... Bai, bueno, kasu ondan, esneki bat erabiliko dut, orduan veganoa ez da, bai, barazki jalentzat, esneki erabiliko dut, baina bestelakoan, bai. Haragirik eta olakorik eta ez daukat. Eta vegano izateko 100%, esnekiak aldie ordezkatu, esneki vegetaleen ordez. Hori da. Nik gaur ingot errezta vegano bat, bai. Eta izango da, kinotoa. Entzun dozu noiz faitz? Ez, kinotoa ez dut entzun. Kinoto! Kinotoa da risotto bat, bai. Kinoak egindakoa. Bitu, originala izena. Eta holan, izena hor, ez dakit norek asmatuko zagoen, baina, kinoto bat egin biot, perretxikuena. Eta bai, kuiatxo apurtxo bat bai jarriko, ze, hortik naukan eta bakizu. Erabilin behar da? Hori da, erabiltzeko. Kuentako zuzlan. Lehengo txikitukot porrua eta egozikot lapiko txiki baten patatakin eta kuiakin batera 20 minutuz. Bitxartian erregosikot perretxikuen erdixak eta gorde. Gero beste erdixak eta kuiatxoa txiki ingo ditut eta erregosikot tipulakin eta berakatzakin batera, gehitxukot kinoa, txigortu eta botakotura gutxinaka. Zerala inja dauenean, erantzikot tipulina, eskaia, limoian birrindura eta legami nutrizionala eta nahazikou dana esnegain apurtxo batekin bebai. Gero irabiatuko lapikoko kuia krema, esnegai apurtxo batekin geixau, eta jarriko krema oinarrixan, eta gainean kinotoa perretxiko batzukin. Oso, ondo. Bueno, aukera ezberdin bat, aizue. Bai, ikusiko, zelan geratzen dan. Bai, guk hemen risotoak izan ditu ezberdinaz, azkenean risoto dakizue, berez, arrozarekin inbarko zala, baina hartatxikiarekin izan dugu, garagarrakin izan dugu, harto beltzarekin... Risotoakin noiz bait? Zeran risotoarekin? Kinoarekin ez, kinoa ez, esan kinoa, aspaldi iztu dala erabiltzen, karri zan nuen, eta nik etxean ez daukatu lan ohitura handirik kinoa erabiltzeko, bueno, azkenean erabilpena eta ez dakizunentzako beti egiten dugun alderak, eta arrozarekin alderatu da, berdina. Nik egiten duguna garbitu, eta hori, bueno, garbitzearena batzu izaten, eta garbitu zatik. Garbitu dena komeni da garbitzen, desan, dilista batzuk egiten badituzue uretatik garbitzea ondo etortzen da, babarruna garbitzea ondo etortzen da, arroza garbitzea ondo etortzen da. Zeratik, beste batzuen artean, hautza eta izan dezaketela. Orduan ez zaigu kostatzen ezer, gopor baten ur pixkatekin garbitu, iragazi, eta listo. Baina kinoarekin bai izaten dute espreski, gomendagarria dela, garbitzea. Hori da, eta guk, kuia krema bat ingo, azkenean oinarri bezala, saltza bezala. Vale. Ez azkenean, risotua koxua da. Eta krematxu hongo da, baina, oinarrixen jartzen botza zuelan, beste zapore bat emoteko, eta hau badala, ematen da, gabizela, udazkena, ez dakitolan, sarrera emoten, daukuz perritxikuak, daukau kuia, eta horre die, udazkeneko simbolo bi, haundi. Orduan, egia udazken hasi da, nik bakizu ikusiotela ja, turroiak supermerkatuan. Zidia turroio esatzen. Pero dot, txorieneko gabonetako dekorazioak apurtxoa geixau tarratzi, Zezke bestela ematen dago, gabonetan gabizela 4 hilabetetan. Ero bost. Baina hori denak inkartatzen da. Bai. Ja dana aurreratzen digute, ez da gize, behar dagoen horren besterako ja jendeari hori saldu beharra, Eta egisa da gaur egun bebai, daukatzula aukeria, abuztuan edo ekainan o maiatzean, jateko kuia eta jateko bai perretxikuak. Baina udazkenak ematotza beste xarba bat, ez udazkenan jatiek. Bueno, nik inoan inguruan ekarri dizkizutolan gauzatzuk, gaina zeuru baten bat ez duzula jakingo. A ber, igual bai. Glutenik ez daukala, hori badakizu, glutenik ez dauka, orduan, zeliakoak eta jan alduten zereal bada. Ego Ameriketan alturan hasten den zereal bada, Ego Amerikatik ekartzen dute. Perutik konkretuki, bai. Baina bat, eta beste bat esango dizut, duela 6.000 urtek izakia erabiltzen duela, o badakiu kosinatzen zara.
Baina, txantzatzen, hemen dator. Garagardo egiteko, lupoloa eta garagarrakin hasi baino lehenengo garagardoa gantza kinoarekin basegoen edari bat, garagardoan oso antzeko zela, eta kinoa erabilizan. Bakit. Hau ekarri otzutanik, kinoa garagardua indotzutela etxien. Baizera. Etxekua, proba hau, apurtxo bat. Noizu tragoan bat. Hau salda da. Biteli ni ez diezu sartuko. Niri ez diezu, baina nik horieneki, Nik besta, Beitu, eta bada, aitortuko aizo, eta seguruenik egiten dutela, gaur egun hori, eta, hain bazuten zerbaitegatik izango zen. Hortaz gain, nutrizionalki, 103 proteina da, orduan oso interesgarria dan, sasi zerealoa da, zereala ez dala. Kaltzioa, burdina dauka, magnesioa, tamalez julenentzako potaziorik ez dauka, orduan ezin diogo sartu. Baina, vitaminetan eta aberatza, zuntz pila badauka. Orduan, nik uste dut, interesgarria dan zerbait, hau, gainera, duela urte batzuk, jenteak ezuenean ezagutzen, prezioa, egia esan, niko, esan dezagun, merkea zala, kontutan izan, Ego Ameriketatik gartzen zuten, baina prezio merkean. Gero, modan jarri zan, eta biderkatu izan, nik, lagun badauka, belarden da badaukala, eta berak esan zuen, baina zigor izan zen, hilabeteko kontuan, hori, hasi ziren telebistan, hori, superelikagaian inguruan hitz egiten, kinoa gora, kinoa bera, kirolariak hartzen zutela, ez da kinoak hartzen zuela zaizen. Ezkenean superelikagai bihurtzen da, makronutriente bihurtzen da elikagai batek, hori dauka, ez? Modan jartzen dara da, presixuak gora itxen dagoela, eta tamalez, zuri belardenan igotzen bagatzu 50 zentimo euro bat, ez da desberdintasuna hundirik, baina Perun, pasau zan, jende askoi, familixen artean, zan, beste herrialde batzutan arroza daukien bezala, hau da, euren dietan oinarrixa, eta orduan hainbeste garestitu zanean, Europan, Australian eta Estatu Batuetan, ura bilakatu zain ja, hori, ezin zeben gehiago erosi. Orduan, hange garestitu zala, orduan, Bai, pila bat. Baina egisa da, gaur egun, niko indala, ez dakit noiz hasi nintzen igual, oinatik nagoenean ikasten edo, hasi nintzen, kinoa ezagutzen edo jaten, eta horrezkero presixua mantendu da. Igual, bikoiztu zanetik, mantendu da, ez dala holan, daia, modaz pasau da. Nik uste du baietz. A ber, eta egia da... Jendiak beste superelikagai bat ataratzen da, horra doia. Zapore neutro dauka, pixka, badauka bere zaporea, baina, kozinatzeko garaian arrozan eta antzerakoa da, hori, neurria doblea gero 15-20 minutu behar ditu, erraza da prestatzen, eta interesgarria bada, nutrizionalki oso interesgarria da. Orduan, beste zereala, ez da zereala, baina konparatuta, alderaketa bat egin da, zerbait berria esartzen dugu gure elikaduran, eta gainera, egositakoa sobratzen bazaizue, eta olibarekin nazten baduzu, eta buruan emateko gai bazarete, hile kaltetuari on egiten dio, bai, eta hori, sobratu zaizuena, esnearekin nazten baduzu. Hor egongo da buruzoien bat, Turkiako bidaia horrek kantzelatzen, da kinoa botatzen buruen. Ni puntu hortara iristen nahi. Bilatu bigarren iritziak, ez fiatu txorienetan, euneko eunien. Eta zigorren truko askok esaten dute, nola mantentzen zara horren gazte? Kinoa esnearekin azten dut, 15 minutu itxeiten ditut, eta gero hori arpegian ematen naiz. Eta gero itxeiten duzu, eta maskara horrek, usten dizu arpegia, ez dakit nola, baina antzagoan dioten ez oso ona da. Bitu. Nik inoa egitxasan... Kalterik ez dizu, oingo. Hombre, kalterik, ez dakit... Biteli, nik aukera... Tipula buruan jarritxabek kalterik ez dut ingo. Onurarik, Biteli, aukera nahi, modan egon zan, badao supermerkatu kate bat, oso ezaguna dana, eta horren kremak oso modan egon ziren. Da jendeak erosten zituen, eta merkeak eta ononako men ziren. Krema horietako bat arpegian ematea baino nahi dago kinoa, pixkat nik egosi dudan kinoa, nik jarri dudan esnearekin aurpegian jartzea. Aukeran. Ez izan magufoa, Ez izan? Magufoa. Zer da hori? Gero kontako zu. Bale. Perretxikoan erdixa, bai, hemen. Eta beste erdixa, ingo duna txikitu, tipulakin, kuiatxuan, laurdenakin, ze kuiatxori haundixa da, eta berakatzekin. Orduan, hau gero joango da, arroza itxen dugunean gainetik. Bale. Apaintzeko, oinarrian purea. Purea, hemen gabizela itxen. O krema, ero bai. Igokot, beratzi da. Orduan, hau krema birrinduko, esne gainakin. Hau,
topping bezala edo lan, gainen joango da. Hau da, gure kinotoak perretxiko dira emango ditu, baina gero gainetik beste batzuk. Hori da, ze honek joango dira txikituta. Vale. Eta perretxikoak gero gurosuenak, geixen gustatzen jatzuenak, barrengorrixak bebai, aldozu erabili, baina barrengorrixak, bakizue, ez daukela zapore handirik bez. Nik aukeratu ditudanak, nahaztuta etorten dienak, xitake txiki-txikixak, gero ostra perretxikoak, era kardo perretxikoak bai. Berez, hemen txe. Dana fin-fin, eta, bagoiaz, gauzak fin-fin mostera. Bai, eta, esan dako, Alen Patrik aurreratu dizuena, ez? Gaur, hemendik aurrera, astelenak izango dira, holan, aragirik gabeko astelenak, inglesez nola hori? Meatless Monday. Bai, Monday, astelena. Meatless, ez da izan. Meatless, aragi gabeko. Aragi gabeko, nik esaten Meat, aragi, les, gabe. Gutxi hau. Ero, ordan fishless? Fishless, izango zen aragi gabekoak? Bai. Zaskarrik azten dudan, Joder. Bueno, aizue, kontua da, ez dala zerbait berria, Duela 20 urte hau erresuma batuan ja, azitziren hau bultzatzen, eta moduan hasi zana, geratzeko etorri da, eta dagoeneko 40 herrialdetara zabaldudan zerbait bada, eta nik ohitura moduan ez dut txarto moduan, ondo iruditzen zait, egun bat astean hartu, eta aragi gabe. Izango zen gure merkatuetan ez daukagula nun hartu, ero nutrizionalki ez gaudela ja erabat ondo aztetuta da daukagula danetik, baina gaur egon nik uste dut gehiegi daukagula denetarik. Eta alde hortatik, jente ez dago, eta barazkiekin ere, dieta barazki jale bat egin da ere, badakigu gaur egun, behar ditugun gure beharrak asetzeko gai dala dieta horrelako bat. Kontrol batekin eta aditu baten eskuetan jarrita beti, Hori beti. Eta gero ikusten duzu, txorienen, azkenean, hemen ibiltzen gara kosinatzen eta ingo ditugu, joan zan hastien ingauen, ez joan zan hastien zein dala bi, burrito veganoak. Zuk zein zeinun veganoa? Titau. Hene eroten. Bezer ez da vegano bat. Marmitako hainu, baita marmitako veganoa. Hori da. Eta, horrek ingo ditugu, baina zuek etxien be, ez dakit, pisto bat veganoa da. Gernikako piper frikitxu batzuk veganoa di, entzalada tomatia berakatzakin veganoa da, gurot esan. Ez tozuela holan gauza arrarorik einbier. Gure txean sekaleak veganoa dira beti, nik txorixo gabeta egozten ditut. Bai da egia batzutan, hartu eta, zer, gaur garbantzua txorixo nahi duzue, txorixo erosten dut, arategian, egoziten dut, aparte beti, eta nik beti izan ditut horrela, babarrunak eta egiten ditu danean, esaten dana hor lagungarri moduan doazen odolostea, txorixoa, urdaia eta horrek, beti beste lapiko batean egozten ditut, eta gero zerbitzatzeko garaian batzen ditu danak. Orduan, berez veganoa da hori baita. Niri gustatzakan, nire etxean bebai beti egin izan dio lan, lekaliak. Baina gero joaten nintzen tapergunera hor unibertsitatean, eta lagun batek beti eramaten zen sopa bat, eta taperra, hotza zauen, mikrouin labian sartu baino lehen, hau gordei da sumezedez, perretxikoak, gero goitik jarriko ditugunak. Eta hori, eta arek eramaten zen olako sopa bat, eta aukitzen zen geruza bat lodi-lodixa goian, ze berama, Madrilekoa desan da, nintzen zen olako Madrileko kosidu hau, eta orduan sopa hori, sopa horrek zaukan, garbantzu bai, baina gero txoixua, irugiarra, zaukan, mundu osoko gantz danak, baina zen gozua. Baina hori, ni ala ere, nik horran, egin izan ditut, dana hasiera baita, gaina hor, hasieran urdaia, saieskia eta horrek hasieran, txorixo eta odolostea berandua sartu eta hori, baina gero mesedez, niretzako bintzat, gainean egiten dan gantz geruza hori. Hori hartu, eta burduntzaliarekin, kendu. Hori dago, xuena! Ez, horrek ez dio emango ezer, zaporea hartu du. Zaporea babarrun horiek dilista horiek hartu dute, ez dute behar hor gaineko geruza hori. Beraz, zuk defendatzen duzu dela, infusio bat. Zelan, infusioa? Zein? Hori txoixuan infusioa. Baina, kentza gainekoa hori, marmitakoa, sukalkia moduan, azemate ikusi izan ditu, txapelketetan, horako koipe geruza batekin gainean. Hartu pixkat, eta kendu hori. Ni ez dakit, sobera, koipe horrek ez dira emango ezer. Zaporea hartu du, salta horrek. Gaineko koipe hori sobera dago. Eta nire esan eta benetan,
eta ni epaimaikide banao txapelketa batean, horrek, seguru ni irabaz ez dela aterako lan, koipearekin etortzen den, marmitakoa, sukalkiaro, txapelduna ez da izango, niretzako. Ze hor bilatzen nahi garena, hoberena da, eta hori nik puntuatu egiten dut pila bat. Nahi datorrenean, olako zerbait dana, gainean olako koipe geruza batekin, nik neuk bintzat kontuan hartzen da, kontuan hartzeko osat. Eta zu horri irabazlea bilatzen ari zara, ez? Orduan, detaile txikia, legunean, ostirelen hitz egiten duenuen Idia Zabalgaztan inguruan, ez? Detaile txikiak egiten dute, maila batetik aurrera, zein izatea irabazlea, ero zein izatea bigarren o hirugarrena. Koipe pila batekin dagoena, agian oso goxua dago, baina ez da izango irabazlea, ze hoberena bilatzen ari gara, eta niretzako hori, utz txikia ero handio, niretzako utz txiki bat bada. Orduan, konturan izan beharreko. Arrozi dana dugu zo. Gure errezetiakin, jarraitxuz, bakizuek kinoto bat gabizla itxen, ointxe konektau sarienok, TV batera, kinotoa ze da, kinoan risotoa. Hau da, arroza erabili biharrian, kinoa erabiltzen dugun risoto hau. Orduan, gabiz, oinarrixa itxen, ze grazixea moto dutzu izenak? Sei, bat. Ze konta, hemen, ondo etortzen dago araztea. Konta, Dano gure dugu, jakin. Ez, gogoratu diazu Manu Etxe sortu irratian, esatari handia, Euskadi irratiko esatari handietakoa, baina egia da, segun jendia irratian noiz jartzen duen, ero hori, baseukan ohitura hori ere elkarrizketa egiten ari zanean, noizean behin, labur biltzea elkarrizketatuarekin eta esan dakoa. Karo, batzuta esaten du, baina, zetako esaten du. Egon gara entzuten elkarrizketa, baina kontutan izan behar dela, zenba jende ari dela zapina egiten, telebista orain piztu duenak, orain jarri direnak horra horreak. Geratu gurekin mesedez. Bai, nizean behin, baina ondo da. Lanetik botakuzko. Eskaitxi botako, ez? Broma da, muti. Zuk zerbait baldin bakizu, holan, abisatu, Kontakotzu. Vale. Bueno, eta gero hori esan dako, astelen honetan, barazki menua eroitearekin, baragia jartze, kentzen badu gure dietatik egun baten ero, beti zerbait gehiago sartu beharko du. Eta hor tartean barazkiak eta frutata sartzen badu, gure osasunerentzako hobe, kalterik ez, eta guk hori hemen txorienen jarraituko dugu, beti danetarik egiten, baina, haizue, lehen egiten genituen txorienen bagen nukan astelen gozoak. Astea agundu azteko, astelenetan beti postre batekin azten genuen. Eta ostirala, ideiak ematen jendeari aste burutako lan gauza bereziek eta, gu gauza berez sartzea gustatzen zaigu, eta orain, astelenetan, barazkiriak. Oso. Negatik ados. Meatless Mondays. Aragi gabeko astelenak. Monday astelena, ni astelenakin geratzen. Oso ondo. Hementxe jarriko tontxe, berakatzen niri gustatzen jat, gazta birrintzeko gaiuenekin itxia, soran txiki geratzen da. Eta, betxu, finagoa. Barazkian kontu honekin hitz egiten, legunean, komentatu nizun nola podcast bat entzuten duan, egin zioten elkarrizketa bat. Enrique Tomasi, ez? Hau da, dietista bat. Liburu atera duena Enrique Tomasi ez? Ez, Enrique Tomasi. Bazte bat honek dietista, eta honek dauka liburu bat atera duena oso neko polemika sortu zuela, come mierda ditzen dela. Bakizien da, Julio Basulto. Hori da, Basulto da, ez? Julio Basulto, bai. Tipoak antzabarrazki jalea da. Eta bere esanetan, hemendik, berak ez duela ezautu, hemendik agian, 100 urtetara, jenteak eskuak burura botako ditu, enteratzen denean, haragi jaten genuela. Zu pentsatu da zua ez? Elkarriztek hartatu zen, nik ez ustu zuen ezetz. Osa, gehiagizko da. Baina izango ditugu aukerak, proteina beste modu baten sartzeko, eta animalien errespetoa, deno irudituko zaigu, erotzekoa nola behi bat hiltzen zen, pertsonak jaten emateko eta ez da izan. Ni hori egia esan elkarrizketa interesgarria da, eta esaten dituen gauza askotan, arrazoia ematen diote, egunean berarekin, baina hori, ni neuk gaur ez dut ikusten, ez? Ez dakit etorriko da egun hori, baina berak esaten zuen, ez dakit ni bai ikusten dut, hemendik 100 urte barru, 50 urte barru, jenteak esaten dietenean, behitu lehen, gure kotxeek keia botatzen zuten, eta hori dana izurtzen zen kalea. Danek esan dute, zera, hori gezurra da, hori ezin da izan.
Bueno, hori gaur egun kotxeak, bera zenbat zikingeri botatzen duten, ez? Bueno, pixkanaka, bagoaz energia garbietara, kotxe elektrikoetara eta horra, baina honek esatu berdina aragia erekin. Baina gero ez dut ikusten. aragisakin bebai lotuta, pila bat lan dauz, abeltzainena, gure arakinena, eta hasieran gure gastronomia be oso lotuta egonda betidanik aragi munduai, nik ez dakit, ez dut ikusten debate horretan, ni barazki jalia enazen ez, eta inoiz enazen ez planteatu, ez dut debate hori ikusten egiz esan, baina ulertzen dut, beste aldia bebai. Bai, bueno, hor esan du, aukerak egongo dira, hemen hitz egin du ja dagoeneko hori, zelula batetik ataratako oiasko aragia, oiaskorik ikusi gabekoa, hitz egin dugu algekin eta ilarren proteinakin da indako, 3D egindako izokinen inguruan da hitz egin dugu, eta badakigu, hori etorriko dela, horrelako, aragiak jateko eskura izango ditugula presio honean eta denon eskura bai, gero bakoitza bere aukerak eta bitartean, hori aukera pila bat dauzela, azkenean, aragisa edo arraina ez jatia beti daulotuta proteina iturrixekin, eta gaur egun, barazki jalia izaten bazara bebai, proteina iturri pila bat dauzkazu lekaliak, dauzkazu tofua, dauzkazu, hori, pseudozereal asko bebai, proteina iturri oso osasuntxua da ona diela, orduan, danondako aukerak badauz, ez da hausetan, ez que ino bezak ez dago aragisa janbier da hori desagertu inbidea, ez da pentsetan. Bueno, hemen txe, sartu dut, hori kuiatxoa, sartu dut hori lauki txiki-txikixetan, horan fin-fina, eta ointxe, goiez, gure perretxikuekin. Perretxikoa bebain bitxut, horan fin-finak, ez igertzeko isa zezabizen jaten be. Zaporean, hau, begituko zabenen horbaitxek, ze izango da hau? Hau da, gazta, barazki jaleen gazta, imaginau. Orduan, nik egisa da gomendatzen dela gehixau legami nutrizionala, ze horrek dauka gazta zapore, edo hartzidura horrek dauka gazta zapore gehixau, baina nik ez dut aurkitzu orduan garagar legamia. Aurkitzu otolan, horako xafla olata testura honetan. Eta hori, horoxe. Maten du, badauka gazta zaporea. Bueno, txorienen hemen, dagoeneko badagozkigu, aste batzuk, eta hitzetik hortzera ipatu behar dut. Ze bertan, hasi dira dagoeneko bertza kontuak eta hemen, 34. denboraldia eta berritasun moduan, gure gidoilari izan zen Mirari Martiarena, gidoilari izateaz gain txorienen 3-4 aldiz izan duguna, eta bere espelta irinarekin indako kroketa dastatzeko aukera izan genuena, eta bera egongo da aurkezle lanetan orain, eta bertso saioak eta moteaz gain, horre, beti gonbidatuak izango dituzte, gonbidaturen bate saioan, eta Mirari horre egongo da, elkarrizketa gidatzen, eta hemen di, sorterik eta musua hundienak Mirariri, ze, monologoan entzun duzuena, badakizue, parre algaraka jartzen zaituena dela, monologista modua, baina aurrez aurre ere, beste horren beste, artista, Mirari, eta, zer moduz joaten duen? Txorieneko arrakastan arduradunan bat, izango da. Hombre, tartean hain beste egon direnak, eta, ahaztu gabe, gure lantalde zoragarria, gure zuzendari bikaina, gidoilari ezin hobea. Mirari eta zabizitzen berba. Jarraitzuko zugu, Mirari zorionak. Eta hori. Ja, baina besteak hemen daude. Hau, pero de marzai. Aitor hasi da desenfokatzen. Noizean baino olakoak bota, olako pildoratxo bota berzai, eta enfokatu egiten dute, hola. Hombre, ez pasatu. Jatorra. Guapo. Ja, gezurrak beza ez izan dut, ez? Zelan ba. Aitorrekin galdetu zieten beribikotea, eta hasi zera batekin, zela, eta zen mozko da, oso jatorra. Bueno. Zez horkina nahi zen, Gaiztua hoitxe desenfokatu orta, txikilla, Me cago en la... Bueno, hoixe, esan dagoa. Ze kontu gehiago? Platera saldu behar duzula dinotzu nausiak, Patri. Platera hemen behitu. Perretxikoak, nabil, txikitzen, honek eskuakin, ze ostra perretxikoak egixe esan, bastauke testura haundirik be, orduan honek eskuekin txikitu leke isa perretxiko osuak, Perretxikoak gaina esaten dute, badakizu daudela hor, mikologo batzuk eta esaten dutela naita nahi ez, udaberriko perretxikoa esaten dute naita nahi ez eskuarekin behar da.
Bai, labana ezin da erabil. Eta badagulako arrazoiren bat, ez dakit, nik beti labanakin erabiltzen ditut, isa beti, baina, bueno, barrengorixak beti. Baina honek, daukinak testura, holan, erre xapurtzen dienak, egisa esan, Enuke jakingo segati dan, ez dakit inoiz azaldu didaten, baina bai egia da, ikusi nautenean labanarekin inoiz hemen, eta gaina badauzka lagun batzuk, hor Durangoko mikologia elkartekoak, kritikatu izan didatela, perretxikoak labanarekin mostearren. Eskuarekin egin behar da, txiki-txikiak ez dira zeta moztu behar da. Zuetako norbaite baldimak izatean, txoriene abildua egite.eus, idatzi mesedez, eta komentatu duzu behitu, perretxikoarea lortzen badu, ez baduzu labanakin mosten lortzen duzu, zapore gehiago ateratzea, ez? Igual, erraixa guztelduko, ez dakit segatik izango da negisa esan. Bueno, ez dakit, horren beste dainoko. Lehengunean makitzuz esan zuztan batek. Zer? Behitxu inauen, asteburuan inauen, hemen bi zauritxo. Bi, baten faltan bi. Labanakin, bi. Eta agertu nintzen, holako Instagrameko story baten, holan zaurixak, odolan daukan da, eta bueno, kontatzen, da, ora sartu dut, hori kentzeko, da, holan agertzen nintzen. Zuzenian? Hori garatu, eta hori zintzilikatu izan nuen? Bai, eta? Zesan betzu. Bai. Eta neska batek idatzi zuztan. Ezin zala, hori, aguakin garbitxu, ze hori, azkenian aguak bakteria pila bat ditxu, eta bera, medikua esala, eta amputa usatzeela beso bat, gizon bati, zauri bat eskukua hartu eta txupatzea batek. Ez dakizelako agua aukiko zen gizon horre, baina niri askoz begarbixea badau. Eta, bai, baina... hori, infektatu inzitzaiola, eta ere infekzio esan jungo gara, normalen. Bilurra sartu baten benetan. Txakurrak hori beti izan dute zauriak hartu eta mieskatu. Ez, eta nik biak entzun ditut. Egia esan biak entzun ditut da, eta bi bersioak, eta entzun daukat ez da launa, eta bestatzuk esaten dutela, bai, bakteriak badauzkadu, baina baita, berai aurre egiten dietenak baita ere, listuan dauzkagula, ez? Orduan, bueno, hor bestaldean medikurren badago, argitu diezagula, noski, ni suposatzen dut oberena izango da, lehenengo ur oxigenatuaren, eskuak ondo garbitu, ur oxigenatuarekin garbitu berri, eta gero, alkohola behain nahi bazu, gero jarri labana zutan hor, zu gorrian dauenean jarri, eta ero ematen diozu horri, holako jodo eloko zerbait, betadina ero, merkomina. Bukatu duzu. Bai, pargatu. Ok. Garbitu duzu. Garbitu dut kinoa, hemen jarrikot, eta ontxe, azkenian risotto baten moruan, izango da honei, bueltak emotia saldakin. Orduan, botako zazu saldatxua, zikor, holan, baina hau esan gara gardoa. Gezurra zen. Horan, botaia zu laurdena edo. Gu joango gara, hau, gutxinaka kosinatzen eta loditzen, eta apur bat, baina, zerala, ina dagoenean, etorriko gara, dana botatzera berriz. Hemen txegure kinoa, edo kinua, han esaten dauen bezala, noski. Eta hemen txe, gure gazta ikutua ez, azkenien risotoek, daukate bere euren gazta, hau ez da risotoa, kinotoa da, baina gazta bai eramango dau, bueno, gazta ez, gazta veganoa, ze kinoto vegano bada, beraz, botako txau. Hau txau, dala legamea, hondekingo da igual potoldu, beraz, goiez gutxinaka botatzen, eta honek... Desente, Bai, gazta ikutua nahi dugu? Bai, ikutua. Ikutua. Gero jarriko zabe bai, espeziak, nik hemen txea dukat, hori, belar probentzalak edo. Bestela, eskaia edo olakoak, ondo. Olako koiaratxo bat. Bebai botako txau, limoian birrindura. Eta, hemen txe, ez negai apurtxo bat, ditu. Botako txau, erdixa ona. Eta, erdixa? Uriari, edo kremari, ez? Hori da. Hau janda gero, Patri, pixu hartuko du? Ez dakit mutil, bai, dana jaten duzu. Edo ze gauza jaten duzu moruan. Kontua da, Koreara joten nahi dudala, eta Korean aire kompainia... Irakurri dut. Jendea pisatzen hasi da, gazkinean sartu baino lehen. Zerako zorak erixa, ez?
Bai, hombre, badauka bere zentzua. Kontua badauka bere zentzua, ze horrekin azkenean, suposatzen dut, ez da berdina, hegazkin bat, zigortxo zu eta nire bezalako jendearekin beteta, Bai. ero hegazkin bat beste betaurreko horren moduko jendeaz beteta, ez? Gasolina gehiago kontsumituko du normala den moduan, eta hau azkenean da, jendeak gaizki hartu du gaina aukera dago, esateko ez baduzu nahi zuri pisatzea, ez dakik gero baskulan agertzen dana jende aurrean erakutziko duten zenba pisatzen duen bakoitza. Hori izango da, zuk online edo erosten dozunean nolaek tiketak, Bai. hor jartzea zure pixua, segero horren arabera jakingo da zuri nun kokatu hegazkinean. Hemen jartzen da pixatu itxasaioela. Pixatu. Han pixatu? Bai, han pixatu, hartu eta pixatu, eta hartu eta horrekin, egia da, jakiteko hegazkinetan egiten dute, maletek segun zenba pixatzen dute, gero egiten dute gutxi gora berako kalkulo bat izango dute, ez? Zenba bidaiariko kalkulotu dute, ez da, 75 gramo esatearren, olaroi, 75 kilo, eta horrekin kalkulo bat egiten dute, maletetan honen besteko pixua, bidaiarietan honen besteko pixua, orduan ez dakizen bat kilometro imarritu, orduan gasolina behar dugu, ez dakizen bat. Eta honekin ja nahi dute, ja zehatzago jokatu eta gutxi gora berako bat ateratzeko nahi dute, ez? Eta esan dagoa, aukera eman dutela, nahi izan ezkero, pixatu ero ez pixatu jendea, baina gehiago bat, bereiek olan ikerketa bat egiteko, eta, kostuak eta harintzeko, era berean, ez? Orduan ja, bai jakingo dute behitu, hegazkinak pixua udarama, exacto. Eta pixua goiteko behar ditugu 600 litro gasolina. 650 jarriko dizkiogu, bada espada. Eta listo, bestetara botako dituzte agian 1000 litro. Eta honekin, pixua... ala bada da laguntzeko bada. Ez dakit, badauka bere zentzua, baina, jendeari, batzu izaiela ondo iruditu, eta hori, nik uste dut, jartzea balantza baten hola, eta gero, beraiek ikusten badute zenba pisatzen duzun, beraiek ze importa zaila. Osa, nahi dutena, niri lehitzaiak importako, niri, jenteak ikusten badu ere, berdin zai, baina badago gauza bat, ez esaten da, pixua, ez da galdetu behar inoiz. Pribaua izaten bada niri eskatzertu pentsatzen, pribaua izaten bada lanzuk webune baten edo jartzia, eurendako, ona izaten bada, hori aukero zenua izaten da, euren gasolina. Hori aurrezteko, eta, eurei laguntzen botze, niri eskatxartu pentsatzen. Eta beti moruen, izeti ez opzionala, edo... Aukeran dagoena, ez? Aukeran dagoena. Baina hor, zu segun zehatzen nahi bauzu, ezin zara fiatu ere. Nire pixua hartu eta nik bromatan jartzen diot, 1 kilo. Hori jarri aldozu, orduan jendea, esan behar dizun, mesedez, lehialak izan zaitezte, gero zuen segurtasuna horren esku dago. Orduan ja jendeak zehatzago esango luke seguru bere pixua. Baina, igual bai. Ez dakit. Hementxe, egisa esan, ikusten bozu esartagin hau, koiaria, hor, bota da. Ez da nik indoten horan gauzarik polita. Patri, risotoa perretxikuena kolore berdin hartzen du. Ni joanak eta jatetxetan nahin izan ditut, asko izan ditut, eta kolore berdin hartzen du. Baina ikusten duzue gero, apainduta holan apurtxo bat, krema batekin, aspitxik. Gero perretxiko batzukin gainetik, eta ontsa jarrikot behitu. Tipulina apur bat. Holaxe, tipulinak, dana egiten dutza ondo, ez? Bai. Amintxa daukau, gure perretxiko kinotoa. Tontxe, ona da, bueno ez? Itxura bintzat bauka. A ber, hartuko apurtxo bat. Ni purearekin. Oso ona. Benetan, goxua da. Ematen da, benetan gazta botagotza gula da, oso krematxu, Azte genean, nahiz eta veganua izan, hori, esne gainak eta gazta, sasi gazta horrek, emoto dutza bere risotto kinoto puntua, beraz? Aparta, zuk zein biozu? Beste receta bat, estrogonof erara, zerbait, barazki jalentzako. Bai, estrogonoferara aipatuta, gogoratuko zaeten nola ia zein nuen hemen azpizuna, ero haragia estrogonoferara, baina ez, gaurkoan,
perretxikoak estrogonof erara prestatuko ditut, eta, bueno, egia esan, Patrin errezeta erreza zen, hau oraindik eta errezagoa, izango da dana sartai batean sartu, eta lagungarria ja arroz txuri bat ekarri duela inda, bueno, ez dauka misterio handirik. Holakoa gustatzen gako guri, errezta? Eta berei ere. Simpliak. Horregatik. Nola egingo dugu? Lehengo, kipula eta baratxuria zerra finetan moztu, eta pare bat minutuz erregosten jarriko ditu zubizian. Perretxikoa moztu eta hauek ere barrura. Erregozi zaizkigunean, ospinetako tipulatxoak, luzokerrak eta kaparrondoak ditu pare bat buelta eman eta gero flanpeatu ingo dugu patxar pixka batekin. Esne gaine lodia, elolako gazta krematxu bat gainetik bota, 2 minutu perrexil pixka bat eta kanpora arroz pixka batekin lagunduta. Orduan, dana, bueno, Jamie Oliverren errezeta hori bat, esaten duena, lapiko, zartagi bat. Hori da, horri ingo dena. Batean ingo du. Eta arrozaia egon ditxa daukazula. Bai, arroz txuri bat etxean atzo egin nuen hartu, eta baratxuri pixkatekin, eta ez dauka zer gehiago. Baina berotuta dauka ja mikroin labean berotu dela, egurre honi eta az gaitezen errezetarekin. Bai, zigorrek, izagoen azpizuna estrogonoferara joan zan urtean, eukazue EITB nahieran sartu, da aldozo ikusi. Eta, errezeta honen jatorrixak, Errusia eta Frantzia artean dago. Ze estrogonof abizena? Frantzia nik uste dut ez dala. Ez da, ez? Estrogonof, zuk entzun da, Errusiara joten dozu. Estrogonofen, benetazko izena, zan Pavel Aleksandrovich kondea. Pavel, guk Pavel deitzen genien, katxonde ban, Pavel da. Pavel ez, Pavel zan. Nik guk katxonde ban Pavel deitzen genien, Pavel ba jolazteko eta. Txistea da. Txistea zan. Iztotarra. Horri padela ez jakon, ez dakik gustatuko jakon edo ez. Existitu esan ingo orduan. Ez dakit, baina gastronomia pila gustatzen jakon. Eta orduan, bere sortzailea izan zan, bere sukaldarixa. Zerik pentsatu dut konde horrek ez zauela sartagine bat hartu bere bizitza osua, pentsetan bat. Orduan, Errusiar imperixua erori zanean, errezeta hori joen zan, bideratu zan Txinara, Txinatik immigratzaiek eraman zabien Ameriketako estatu batuetara, eta, tokiz-tokiz joen da, apurtxo bat moldatzen eta aldatzen, gaur ezagutzen dugun errezetaraino. Eta egisa da, hori, azpizunak egin zauen zigorrek, gaur inbidau perretxikuekin, olan protagonista bezala, baina isa edozein aragikin enleikin gauza bada, azkenean prestakuntza erresa da, ez da? Bai, horrez, negaina eta badaramazki, perretxikoak ere eramaten ditu beti, orduan, ez dauka misterioik. Gaina, garai hartan, Errusiarre jauntxoek gero, Frantzia sukaldaritza asko hitz egin du, eta modan zegoen, zu jauntxo bat zinen Errusian, da dirua zeneukan, sukaldari frantzesa behar zeneukan. Eta horti, bere sukaldariak zuen, eta ikutu frantzesa, dauzka, ez negaina tartean ja sartu badugu, hau berez gero gurinarekin salteatu alko genuke, eta... Baina hemen hori, zubizian eitea, ez dugu ondo bizkaitar saltza bat egiten dugunean, atunari kipula erregozi da botatzen duen ondo erregozia. Bixi hemen, 10 bat buelta, eta perretxikoak barrura. Hau, benetan... Da, egosketa bat harina. Bai. Salteatu ingo dugu dena. Erregozi barik, hau izango zen salteatu. Baina, aukeria badaue, bai, ez? Karamelizatzeko tipula, holan ordutan, edo ez da... Bai, baina errezeta honetan ez dizute, estrogon, aragia egiteko garaian bai, ez dizute, zaren krunch egiten duela, hauan sartzen duzunean kipula horrek. Zer, nire etxean ja behintzat krunch horrekin ja bate bronka otako zean. Baina... Esan? Parkatu, etorren gatzuelan burura beste errezetan bat moldaketa vegano araena. Boloñesa pasta. Boloñesa, telebistan zuen, sukaldari superfamatu honek marmitako bat, vegano egin zuen. Zigo liturrietak? Hori da, tipo horrekin zuen, moldaketa bat. Nik uste gaur egun errezeta guztian moldatuta badaudela. Zarean sartzen zara, eta badaukazuz, aukerak nik uste dut danetarik egiteko, bersio veganoa. Hori, eta zuek aukitzen bazue, holan, ez dakit, ideia bat buruan, da nahi dozue, aragisa gutxi aujan, edo araina gutxi aujan, edo aukera berri bat zabaldu, kontau zein dan zuen errezeta holan tradizional gustokuena, txorien eabildua eitb.eusera, eta guk eingotza holan bersio bat, hori bai izan leike, ez? Bai. Zuek bia ize plater nahi dozuen guk barazi jale bihurtzia, eta
Egin gotzugu hemen zuen desirak. Gu hortako gaude. Zuei zerbitzeko gaude, zue gabe eskara ezer, mesedez, orduan segi hor, eta hainenik hau gomendatzen dizuet, norbait hor adinekoa, eta hau erentzi moduan zuen bilobei eta utzialdi dezue. Txorien ikustea egunero ohitura on bezala, ez? Ba, nira, gero esatea, ez? Ba, nira ikite basaukan ohitura on bat, eta txorien egunero, nira monak, eta hori erentzian usten bauzue, ba, bueno, ohitura ona dira. Erentzia politxa, guretako bai bentsat. Eta ikasi, ez da kosinatzen ikasiko dute. Bai. Patri, kosinatu inberdala. Bai, hoxe Bueno, baiet. perretxikoak gehitu dizkiogu, eta oin, bueno, luzokerrak hemen pixkat pusketatan sartuko dituz, azkenean, bueno, estrogonof hau jaten nahi gaenean, luzokerrak eta hau sartzearena, ideia oso hone iruditzen zait, ze kipula ero hauek, holan, ospinetakoak, pusketan bat hauan sartzen dugunean, izango da, holako, papateko, ez dakit igoaldi bat ero, ospinak eta ematen diguna, hori bizipuntu hori, eta nik uste dut, bueno, holako gauza noizian behin sartze, holako bihurrikeriak ondo etortzen dira holako errezetetan. Eta bukatuko, programia ja, bukatuko tolan, albiste batekin. Bota. Bakitzu, Suedian, Bai. zabadu dauela autobide elektriko bat. Hau da, karretera bat, Bai. nun, kotxe elektrikoak kargatzeko balixo dauen errepide bata. Hau da, ibiltzen ari direla, kargatzen ari dira Hori da. ibilgailuak. Eta hori nola. Froga bat indaue, esperimentu bat indaue, 3 kilometroko errepide baten, Bai. eta ointxe nahi daue 2025 hori zabaltzia, bere 3 hiribideen artean. Malmo, Gotemburgo eta Estokolmon artean. Nahi da hori zabaltzea. Orduan, probak itxen dabiz, baina azkenean nahi daue ekidin, jendiak, igual gabadana pasatzea, hori, mobila kargatzen ez, kotxe kargatzen. Eta holako ibilbide bat, berrikuntza da, ez dakit sustatzeko, jendiak erabildadin geixau garraio elektrikoa. Bueno, hortarako da. Bai, jendiei emoteko laguntzak, bai. Ea, lehenko Helduko da, Euskal Herrira, ez dakigu. Bueno, funtzionatzen badu, dena bezala, funtzionatzen badu, Bai. frogak inditzatela beste batzuk, eta agian ondo bada ekarriko dute ona, eta bestela, bueno, ez. Nik karneta ateratzen dutenako, egongo da? Zua karneta ateratzen duzunako, Patri, egongo dira, ibilgailuak egan iten dutena, egongo da, ibilbide, errepide hori ez duzu beharko, ze egan jungo dira, orduan, hemendik esatea, ez duela balio esertako, edanak egan jungo dira, eta orduan kargatu beharko dira beste moduen baten. Bueno. Ez dakit. Egia esan, hainbeste gauza entzuten dira, batzuk etorriko dira, beste batzuk ez. Egia da guk duela 25 urtero ikusten genuenean pelikuletan, telefono batean pantalla bat eta ikusteko gauzak aukera egongo zela, esaten ari, nora da flipau. Bueno, hori indela 20 urte igual. Gaur egun begira, jendia guztia telefono baten aurrean, holako gauzak ikusten. Bueno, hemen, gure ospinetako luzokerrak ero pepinilloak. Gure kipulak ospinetan. Kaparrondoak, 3 lau buelta, eta honi, oin, egurra emango diogu, eta topera dago ez? Patxarra, whiskia, holako zuek gustoko duzuen, edari alkoholdun bat. Nik ez daukaten ez ardu txurixakin edo. Bale, bai, baina orduan izingo duzu efektu zoragarria behin. Zua. Flambeat. Bai, Eta hau da, nik esaten legunean txarribodetan usain txarra. Zutondoa. Usain jo, txaun, Ai, ez da terre. Itzali nazua. Hobeto lan, lasai. Bueno, honi, esne gaina egituko diogu oin, hau da, esne gain lodia, esaten dana, kontuz. Eta hemen, pare bat buelta emango izkio, utziko du 2 minutu ero 3, saltza, ingo dana da, holako saltza lodi bat, nahi izan ezkio lodiei bao ur pixkatekin murrustiko dugu, perresil pixkat eta ero arrozarekin aurkeztuko dizu, baina itxeon pixkat, batzuk ondo da. Ointxe batoz. Gure txeko klaseko handi bat. Lagungarri bikaina. Lagungarri bikaina.
Eta aldamenean, Gure protagonista, ez? nagusia. Perretxikoak, estrogonoferara. Eta hemen daukazue, plater oso bat, zoragarria, zuen eskura. Eta hemen dauzkazue gure perretxikoak estrogonof erara. Hori da, beti perretxikoak erabili izan ditugu lagungarri bezala, ez, aragixandako, arrainandako, baina protagonista bezala be, platerian, bikain. Perretxikoak, naski bat, perretxiko naski bat, segona. Ni da, iruditzen zait, zerbait zoragarria. Oso, goxua. Benetan baiet. Gaur bebai errezara, mutil. Gaur Bueno, gaur ni bukatukot. Zigorrek arazatxo badauka bere ahosa apaian, eta Bixer Martitzena, hemen izango gara, beste bi erreztakin. Muxu bat, eta ondo izan. zoragarria. Zuen, Pelota.